Euskalago Alaiak izeneko komiki liburu berriarekin zatoz. Hori bera. Zuk egindako berria. Hai. Zer moduzko harrera izan du Durangoko azokan eta... Izugarri ona, orai gaina berria da, udaberrirako katalanera pasatuko dela, han aurkeztuko dugula ere bai, bigarren edizioa ere egin dela, horan harrera ezin hobea oso kontentu. Zuk egunero marrazten duzu, Asisko? Bai. Bai tarkatzi gabe ere, erne dut nonbaiten baldin banaiz edo telefonoz hitz egiten ari, behar dut zerbait marraztu, zerbait markatu. Akaso behatzarekin mahi gainean horrela kinua egitea nahikoa da? Bai. Edo hiltze puska bat hartu eta paretan behar dut, konpulsio bat. Abai, osea, beti ari zara zerbaitetan. Beti. Alegi, Asisko hori gustatzen zaio arrasto hau ustea, ez da? Behar da hori da, eh? Akaso hori izango da. Noiz sentitu zenuen zuek, edo noiz sentitu zenuen zuk marrazten azteko behar hori, nolatan, marrazki egintza? Gure etxean oso giro egokia baiken noen. Aita zenak ere marrazten zuen oso ongi, eta ordan ikuste betitik izan dela giro ona. Giro egokia hortarako, ez? Eta gero momentu jakin batetik aurrera, sentitu behar bada hitz hutsarekin kontatzen aleztu dana, laguntza, marrazien laguntzarekin egiten aldu dala. Ordan bien artean zerbait. Topatu duzu marrazkian hor komunikazio tresna ezin hobe bat, ezta? Bai, hola, eta komikia eta zinema, marrazki bizituna ezin hobe bai. Eta zuri gehien gustatzen zaizun formatua edo, marrazteko? Aipatu ditugulako komikiak edo aldizkariak, ez dakit zinema, bera aipatu duzu marrazki bizituna? Zinema ametsa da, zen azken finean da ikustean norberak bere monigote horiek eta animatuak, ez? Bizi hartzen dutela, ez da? Bizi hartzen dutela. Eta gaina gauza gehiago eramaten aldugula musika, volumena, paisaiak, gauza gehiago, hola, sentiarazteko gauza gehiago ikuslearen zat. Zu Iruñeko semea zara, baina duela 15 urte, Ozta izeneko, 1979 biztanleko herri txiki batera joan zinen bizitzera, Nafarroa Beherera. Nolakoa da orain han Asiskoren bizimodua edo? Gauza asko pasatu dira, horri ikusi dut nire burua flekiluarekin, ordan garai batean behar bada nintzateke joanen iritik herrira, baina betitik izan naiz hipi xamarra, mendia asko gustatu ere bai, eta momentu batez ikusi nuen eskualde horretan, natura batetik, baina bestetik ere jendea izugarri sanoa da eskualde hortan, humorearen aldetik zoragarriak, humore oso transgresorea, gauza kolektibo bizik interesgarriak ere bai. Eguneroko bizitza, pixkat gauza gutxi herrian berean, etxean bai lan egin, itzuli batzuk egin zakurrekin edo alabekin edo... Ongi, moldatzen gara, izugarri ongi, aldaketa bat. Lasai antzera bizitzara orduan, ez da? Ez pentsa. Eka, leku lasaia eta ematen du, baina ez, eh? Ematen du, baina ez da. Nahi bada lasaia izaten alda, mio beti bada zerbait ezker eskuin, edo auzo baten etxean, edo Maulen, edo Napaleun, beti zerbait izaten da. Bada zerbait egiteko. Marrazki egintzarekin batera, eta zuk ere orain txaipatu berri dutuzu, humorea da zure beste lantresnetako bat. Zer du humoreak? Azteko nik uste errealitateari aurre egiteko arma izugarri ona. Errealitatea ez da beti goxoa izaten, tokatu zaigu bizitza leku honetan, herri honetan eta garai honetan. Orduan niretako da aurre egiteko manera, terapia bat. Eta bestetik ere bai, nahiz eta arerio bat izan edo ados ez izan zerbaitekin, lortzen baldin badu bion artean irri egitea zerbaiten inguruan, niretako izugarri aurrera pena da. Lorpen bada hori, ez da? Lorpen da, bai. Askotan eta ibiltzen baikara serio tematu eta behar bat gaina hitzen gainean. Hitz, ez da bai da dialektiko bat, ez? Eta berriz egin marrazki bat, eta horren marrazki hortan ikustea bizka gure burua islatua, izan karikatura, izan zerbait, irria sortzea, eta baina abantzatzen aldugu beste zerbaitera. Proiektu askotan ezagutu zaitugu, argian marrazki pila bat egin izan dituzu, Zazpiak Batman, ekimenare sortu zenuten, Mantxut, eta elkarlanean gustora aritzen zara bakarrik nahiago? Ez. Asmatu izan baditugu nik uste kolektiboiek izan dira inzutzen ere elkarrekin abantzatzeko gauzetan. Eta hor, pentsaze privilegio izan den, Antxo Nolariagarekin lan egitea, Kike Amonarrizekin, horre bere belarria hundiekin, karikatura nik uste guztiak. Lan egitea, Naparteiden ere bada, orduan ezautu ditut, Marko Anspach, Zaldi Eroa, nire lagunika hundienak eta profesionalik ikaragarria. Horren, hori netako da... Babesa, ez da? Babesa eta satisfazio ikaragarria. Lehen da biziko aipatu duzu Antxon Olariaga? Hai? Antxon Olariaga. Nik ikusten hau, nik ez, Matrix. Goatzen? Matrix, oain ere berri zen Matrix, Eibarkoa goatzea alde. Bai, Matrixan.
Mr. Smith. Beti berbera. Kontrazakoi, atrebitze baldin maiz. Kontrazakoi. Bai, asuntua dek. Azken finean, iragintua segituta, nire eusklabo zoriontzua nahizela. Por cierto, bueno, bai, eusklabo oso bat omen berri baldakak. Nunda bai? Bai, badaki, esplikatuzak atrebitzen maldi bai. I, barkatu, moztu inber di jau, ze oain ETV biko epailia zetorre, txartel gorrilla eskutan dakala. Adio, eh? Egin beharko diguzu pixka bat Asisko gainerako lurtarroi azaldu. Bai, ez du ez erro lurtarroi. Sabaton eta Matrix eta... Eskerrak, nik pintxatzen egiten zen motxan nahi zen. Ba, gu ere motxak izango ara. Eskerrak. Izango, bueno, zuen arteko kodere batzuk edo izango dira. Nik uste kontatzen aldu dela publikoki ere, netako privilegio bat izan dare bai, Antxonek egin baitu liburaren sarrera. Tira bat egin du, nireta bakarrekoa. Eta personaia batek besteari galdetzen dio. Eta Osabatom zer, bakizue filma eta liburu klasikoa, Osabatom, esklabu zoriontzu hain zuzen, esklabu beltza, baina xurien maitale eta zoriontzu bizi dena esklabu. Eta besteak erantzun, ederki, Jaurlaritzan dabil sailburu. Pum, hortik aurrea zer nahi pasatzen alda. Antxon da, netako, bizitza honetan gurutzatzea Antxon Olariaga bat, guretako izan da ikaragarria handia. Sortzaile hizkuntzarekin, marrazkiarekin, modernoena, gazteena, taldi berean, xaharrena. Berak egiten dituen zakilixut zinta guztiak ulertzen dituzuzuk? Arek berak ere ez, eh? Berak ere ez. Berak ere ez. Askotan etxean, buelta eta segita. Ba, hemen behar du, ba, eta nik ere ez diota askotan dakerarik. Berriz, zuzenekoan eta humore inmediatoan eta hola, izugarri popularra da errandezagun, ez? Baina batzutan sartzen denean bere. Bai, bai, bai. Nik imaginatzen ditut, irudikatzen ditut hor, espazioan dauden bi satelit, ez da? Asiskotan txon eta batean talka egitzuten, eta talka polita gainera. Nik ere irakurtzen dira komikiak. Zuzte bai, ez. Gaztek eta helduek ere bai. Bai, eta gero mangaren fenomena baita berria izan dela, baina horrek ere karri du gazte asko, eta ni itxaropentsu naiz. Hori egia da ez, ni ez naiz oso irakurtzalea. Irakurtzen dudan gehiena komikia izaten da. Eta askok esaten diate, ba hori umetan bai, baina undia izan da komiki bat irakurtzea? Eta nik hori beti defendatu izan dut, ez dakit, ez? Bai, bai, bai. Hori askotan pasatzen da, baina baita ere hizkuntzarekin berarekin ere bai, euskaraz diren gauzak aurrentzako dira. Eta komikita marrazkina aurrentzako. Oso didaktikoa dena, ezta? Hori bera, hori bera. Eta berriz, ni naizen anzianoak estimatzen ditut liburuak eta ilustratuak, marrazkiak eta hola, zergatik eman behar diegu aurrei dena eta guri dena. Alkandorak berak ere komikita guzti ekartzen. Egia? Begira. Bai, Krambe, Robert Krambe. Horain, Asisko zurekin batera argazki bat ikusi nahiko nuke. Ze bada zure argazki bat, guri ikaragarri pila gustatzen zaiguna. Antxe. Hau zera argazkia. Abai. Asisko buruan benetako pulpo bat jarrita daukat. Guk egiten diogu Asiskoktopus argazkiari. Ze hori benetako pulpoa da. Bai, bai, bai. Eta hori buruanean jarri zen nuen, zensura pairatu zenuelako edo ez da? Bai, atxagoita zortziko azal bat izan baitzen Octopus Day, nik egin marrazkia, eta gero Iruñeko erakusketa batean eskatu zizkiguten komikia zokan. Eta hor eman genituen azal batzu, marrazki batzu, eta hori zensuratua izan zen. Eta horren salatzeko, nik erosi nuen Iruñeko plazan, Merkatu plazan, pulpo fresko bat, olagarro bat, segurazki ondarrutik etorri berri eta hola. Bai, ari gara pulporen salda ere hemendik ari gara ikusten zure Alkandolaren gainean. Fresko, freskoa pulpoa. Baina, olako egun sargoritzoa baitzen kanpoan, eta horrek ematen zen freskoan den buruan. Eta hori, bigarren partea, sekulan argitaratu estena edo, da, kazetarien artean, horietako bat animalista zela. Noreiko egunean, umorea jorratzea, batzutan zaila da, zeren zensura izaten alda boteretik, baina zensura izaten alda gure arteko ere bai. Eta horren, delako kazetari animalista horrek ez zuen soportatu nik olagarro baten gorpua, ala idatzi zuen gero artikula, eta horrean horra zizen, egezki gaizoa sufritzen, presaurreko aitzinean, takentzeko, takentzeko. Zentsura batetik bestera, kasi, ez da? Bai, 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 eta hola, gabiltza marrazkilariok, egiazki esparrua gero eta murritza gogelitzen zaigula. Humorearen zako ez dagoia lekurik. Eta ze usain eramantzen unetxera? Goxua. Bai. Goxua, ondarrukua. Kostakoa.